Aztertuko ditugu Diraken deltaren potentziari dagokion Hamiltonaren autofuntzioak eta autobalioak. Aztertuko dugun kasua izango da energia negatiboa denekoa. Beraz, kasu honetan badakigu klasikoki egoera lotuak ditugula, eta hori dela eta orduan printzipioz espero dugu kuantikoki ere energien balioak diskretoak izatea, horiek lortzen ditugun ere. Eta beraz, gure helburua izango da, beti bezala, aztertzea, potentzial honi dagokion denboraren independentea den Schrödinger ekuazioa. Beraz, ekuazio hauze. Non, kasu honetan, energia potentzialak badaukala adierazpen bat. Hori bai, guk hemen aztertuko dugu negatiboa den Diraken delta potentzial bat. Positiboa bada, prozedura berdina da. Ateratzen diren emaitzak diferenteak izango dira, ze kasu horretan ez daukagu egoera loturik, ez? Baina egiteko prozedura berdina izango dugu. Izatez gero egingo dugu baita energia positiboa den kasurako. Orduan, bagian, kasu horretan aztertuko dugunaren antzerakoagoak izango dira alfa edo Diraken delta positiboa diren kasurako. Orduan, gure helburua izango da hau aztertzea. Esan dugunez, Diraken delta dago zentratuta x berdin 0an, eta bai horren ezkerrean, bat zonaldea dituko duguna, eta bi zonaldean daukagun ekuazioak, Diraken deltaren ekuazioak, Schrödingeren ekuazioak, dira errazagoak, nolabait horrez daukagu potentzial nuloa dalako, ez? Zonalde horietan. Orduan, bat eta bi zonaldeetan daukagun ekuazioa simpleagoa geratzen zaigu. Partikula askeari dagokiona, ez? Orduan, ze ingo dugu? Ingo duguna izango da, ekuazio hau aztertu, bai bat zonaldean eta bi zonaldean, eta gero mugalde baldintzak eta jarraitasuna aplikatu 0 puntu horretan. Hori izango da jarraituko dugun estrategia. Beraz, aztertuko dugu zeintzu diren ateratzen ditugun emaitzak bat eta bi zonaldean, bat zonaldean daukagun funtzioa psi bat dituko dugu, eta psi batek duen adierazpena ondorengoa da. Betikoa, garatu behar dugu hauze, baina badakigu nolakoak diren. Hori bai, kontuan hartu behar dugu hemen, hortxe dagoen energia negatiboa dala, orduan, ateratzen diren emaitzak dira A, edo uin funtzioak, IS. Honen emaitzak, negatiboa izan da, esponentziala errealak dira. Zonalde debekatuak, klasikoki debekatuak ditugu. Beraz, kx gehi b, ber minus kx. Hortxe agertzen den k hori, erro, bi m eren balio absolutua, gora ezazue hori negatiboa dala, zati h bar. Oso ondo, hori da daukagun psi bat, eta eraberean psi bi ere lortu dezakegu. Hori da c, berriro hortxe daukagu esponentzial errealak, gehi d eber minus kx. Oso ondo, badaukagu uin funtzioen adierazpenak, eta oraintxe egingo duguna izango da mugalde baldintzak eta jarraitasuna aplikatu x berdin 0 puntuan. Pixka gora eramango dugu. Orduan, lehenengo, mugalde baldintzak. Orduan, kasu honetan kontutan hartu behar dugu, esponentzia errealak direla, eta hori dela orduan bai x berdin infinitorantz doanean eta minus infinitorantz doanean uin funtzioa esplotatu indaitekela, orduan baldintza batzuk, koefiziente hauek, baldintza batzuk bete behar dituztela. Zeintzu dira horiek? X infinitorantz badoa eskatu behar dioguna da psi bi hori 0-rantz joatea, eta horrek eskatzen du, nola ez, c 0 izatea. Aldiz, x minus infinitorantz doanean, orduan psi bat daukagu zonalde horretan, baita 0-rantz joatea eskatu behar diogu, uin funtzioa esanguragarria izateko, ez esplotatzeko, eta horrek dakarren ondorioa
da B hori 0 izatea. Bueno, hauek dira, beraz ikusten duzuenez, hauek nahiko mugatzen dute daukagun uin funtzioa. Ze B 0 dugu, beraz ez dago ekarpen hau, eta bestaldetik daukagu C 0 direla. Bueno, beraz badaukagu mugalde baldintzak aplikatuta. No, jarraituko dugu orain jarraitasunarekin. Daukagu jarraitasuna, hasiko gara jarraitasunarekin lotutako baldintza aplikatu. Lehenengo eta behin, uin funtzioa jarraitu izatea. Horrek esan edu, bai psi bat eta psi bi berdinak izatea 0 puntuan. Eta horrek dakarren ondorioa da, argi dago ez, A eta D berdinak izatea. Askoz gehiago simplifikatzen du daukagun uin funtzioa. Eta printzipioz hemen, uin funtzioen deribatuaren jarraitasuna aplikatu beharko genuken, baina uin funtzioen lehenengo deribatua ez da jarraia. Ez da jarraia hemen ikusten duzuenez, uin funtzioaren bigarren deribatua Diraken deltaren proportzioa da. Horrek zer esan nahi du? Goratzen baduzue, G bizaren funtzioaren deribatua, hau bada G bizaren funtzioa, beste kolore batekin, hau badugu G bizaren funtzioa, honen deribatua zein da Diraken delta bat. Bai? Diraken delta bat badugu horrek esan nahi du, Diraken delta bat badugu, edo bigarren deribatua Diraken deltaren proportzioa bada horrek esan nahi du, lehenengo deribatua, uin funtzioan lehenengo deribatua salto bat emango duela. Hau da, ez dela jarraia izango. Beraz, ezin dugu aplikatu uin funtzioaren deribatuaren jarraitasuna. Hori bai, uin funtzioan lehenengo deribatuak duen saltuak ere ekuazio honen bitartez dago erlazionatuta. Beraz, hori da aztertuko duguna. Zein den uin funtzioan lehenengo deribatuak saltu hori, ez jarraitasuna hori, eta hori aztertzeko ekuazio honetatik abiatuko gara. Zer egingo dugu? Ekuazio hauze integratuko dugu 0-ren inguruan. Hartuko dugu tartetxo bat, minus epsilon eta epsilonen tartean. Egingo dugu hementxe daukagun ekuazio horren integrala. Beraz, kasu honetan ez jarraitasunaren baldintza jarriko dugu psi primaren ez jarraitasuna aztertzeko Schrödinger ekuazioaren integrala egingo dugu. Eta egingo dugu, esan dugunez, 0-ren inguruan, eta horretarako egingo dugu integrala minus epsilon eta epsilonen tartean, eta gero egingo dugu epsilonen 0-ren limite hartuko dugu. 0 puntuko ez jarraitasuna nolabait zehaztasunez aztertzeko. Ea ba. Egingo duguna izango da, limite epsilon 0-antz, hori da egingo duguna, ze esan dugunez gure helburua da integratzea Schrödinger ekuazioa minus epsilonetik epsilonera, hau dugu hementxe daukagun bigarren deribatuarekin lotutako ekarpena, hau dugu lehenengo ekarpena, gero daukagu energia potentzialarekin lotutakoa, minus alfa delta x psi diferentzial x, eta gero daukagu, azkeneko zatia, energiarekin lotutako ekarpena. Eta guzti horren limitea da egingo duguna epsilonen independentia izateko. Azken finean, ez jarraitasuna bakarrik puntu 0 puntuari dagokio. Oso ondo, hasiko gara, hemen daukagun integralak egiten. Honen integrala, bigarren deribatuaren integrala, geratzen zaiguna da lehenengo deribatua, minus epsilon eta epsilon, denen artean. Gero, hemen daukagun integrala, 0 integralen tartean tartearen barruan dagoenez, hau da, minus alfa, bider, uin funtzioen balioa non delta kokauta dagoen, hau da, psi 0-an.
Eta gero hemen, bueno, horren integrala, printzipioz horren integrala egiteko un funtzionari adierazpena jakin beharko nuke, baina ez dugu behar. Ze azken finean, hemen daukagu da, zeroen inguruan da egingo dugu integrala, beraz, hartuko dugu dala, behintzat gutxi gora bera, zeroen inguruan egingo dugu, hartuko dugu uin funtzioaren balioa 0 puntuan, bider integrakizun tartea, beraz, energia, bider psi 0, horregatik jarri dute mentxo gutxi gora bera, ze guk nahi dugunerako nahikoa dugulako, ze gero hartuko dugu epsilon 0ko limitea, eta beraz, hori egiten dugunean, hau anulatuko zaigulako. Bueno, hau ze daukagu, bueno, beraz, hemen daukagu saltua, uin funtzioak duen saltua, ez da, ze egin behar dugu derivatua epsilon puntuan, minus derivatua minus epsilon puntuan. Bi horiek ez dira berdinak. Ze berdinak izango balira, orduan jarrai izango litzateke, eta berdinak ez direnez, orduan hemetik ekarpen bat daukagu. Vale? Eta orduan, hementxe daukaguna, da, jarriko dugu limite epsilon 0-rantz, minus h barra karratu zati bi m. Bueno, eta hau hementxe daukaguna, da, uin funtzioaren derivatua, ebaluatuta epsilon puntuan, minus uin funtzioaren derivatua, ebaluatuta minus epsilon puntuan. Bai? Baina hori bai, epsilon puntuan ebaluatzerakoan, orduan da, salde positiboa, eta hortxe dugu uin funtzioak duen adierazpena psi bi dugu. Aldiz, minus epsilon puntuan ebaluatzerakoan, ezkerreko zonaldean daukagu, bat zonaldean, eta hori da, psi bat daukagu. Bai? Bueno, eta hementxe daukagu, minus a psi 0, eta berdin, behintzat gutxi gora bera, guk nahi dugunerako nahikoa izango dugulako, bi epsilon. Bueno, hasiko gara gauzak ordezkatzen, ezta? Kontutan hartzen badugu, daukagun uin funtzioa eta a eta d berdinak direla, bueno, orduan ateratzen zaiguna da limite epsilon 0-rantz. Hemen ja jarriko dut a eta d berdinak direla, zerrazago geratzen zaidalako adierazpena. Bueno, hemen daukagu minus a k eber, bueno, minus jarriko dut, gero, hau azken finean, ez dala behar izango, ez dugu horlako ekarpenik behar izango, ze limite epsilon 0koa hartuko dugulako, ez? Baina, bueno, jarriko dut. Minus ak eber minus k epsilon. Gero, hementxe daukagu minus alfa, jarriko dut ja zuzenean a, ez da, ze uin funtzioa 0 puntuan, horren berdina dugulako, eta hauze dugu berdin psi 0 baita a dugu bi epsilon. Eba, ikusten zuenez, hementxe bi ekarpen hauek berdinak ditugu, eta orduan bi aldiz izango dugu, hartuko dugu guztion lehen epsilon 0ko limite hartzen badugu, orduan esponentzialak joaten zaizkigu, eta baita hementxe eskubian daukagun ekarpen hori. Beraz, hau da, h barra karratu, zati bi m, biaka, ja egin dugu epsilon 0ko limitea egin dugu, minus alfa a berdin 0. Bueno, hori da daukaguna, beraz, hementik dagoen a hori simplifikatzen zaigu, biko horiek ere simplifikatzen zaizkigu, eta hementik ateratzen dugu kak hartu behar duen balioa. Karen balioa derrigorrez alfa m zati h barra karratu dugu. Eta ez bakarrik gori, ja, k hori energiarekin da gorlazionatuta. Goratzen badugu, energia hori zen minus gorazazue energia negatibo izan behar dela, k karratu zati bi m. Beraz, energia hori dugu minus h barra karratu, ordezkatzen badugu hemen karen balioarekin, alfa karratu, m karratu, zati bi, m, h barra karratu. Bueno, eta beraz, ja, simplifikatzen badugu, geratzen zaigun energiaren balioa da minus alfa karratu, m, zati bi, h barra karratu.
Hau da, badaukagu egoera lotu bat, egoera lotu bat bakarra dugu. Eta hau da, honek duen, egoera lotu horrek duen adierazpena. Ikusten duzuenez, alfarekin jolastu dezakegu, nolabait, ze alfa zenbat eta alfa handiago izan, orduan, Diraken deltak duen indar handiago izango dugu, eta beraz, energia ere, txikiagoa izango genuken. Bueno, hori alde batetik eta gero, amaitzeko, ondo dago baita gogoratzea zein den, atera zaigun, uin funtzioa, aldez aurretik, zementxe dugun garapen guzti hause, uin funtzioa honekin zehaztuta zegoen. Uin funtzioa, emeti daukagu, ze A eta D berdinak izan da, jarraitasun aplikatzerakoan, badakigu uin funtzioa, egun uin funtzioa dala, jarriko du gorriarekin, uin funtzioa zen, A eber kx eta eskubialdean A eber minus kx. Hau da ezkerraldean eta hau da eskubialdean. Bueno, haren balioa ateratzeko, normalizatu egin behar da. Normalizatzea nahi badugu, orduan hortik aterako genuken haren balioa. Bueno, eta ondo dago ikustea, bai da zein den honi dagokion irudia, ez? Uin funtzio honi dagokion irudia. Ikusten dugunez, erreala da, nolabait, hori espero genuen, ez? Erreala izatea, Hamilton dara erreala bera dalako, ez? Eta mentza daukagu bai eskerrean, esponentzialki, hori bai txikiagotzen den esponentziala, eta bestaldean eta beste esponentziala. Eta simetrikoa ikusten dugu, izan behar den bezala, simetrikoa da, energia potentziala, eta Hamilton dara simetrikoa dugulako, ez? Beraz, hau da uin funtzioaren irudia, eta ikusten duzuen ez hementxe piku bat dugu, x0an, eta horrek esan edu uin funtzioen derivatua, ez dala jarraitua. Beraz, badaukagu egoera lotu bat, egoera energia diskretoa da, hori bai bakarrik daukagu, egoera lotu bat bakarra.